Meza nagusia izan duzue, eta ondoren, hemen ozondoren artean, herri kiroletako saioa izan ohi da propio egitekoa, eta aurten ere asmo horrekin bildu dira hemen kirolari mordoska, danak auzotarrak edo zoko ikutua dutenak. Eta esan baizuet, bi talde osatu dira hemen, esan baizuet talde horiek nola diren, eta zelana dauden egiteko. Aizkoran, Angel Arrospide. Plazer dira, Angel. Angel Arrospide, Euskal Herriko txapela 6 aldiz hartzitako aizkolaria. Eta zitu, datu asko emango, baina bat gustatzen zatena ematea, Euskal Herriko marka Angelek dauka. 29:57 kontuak hartu, atutxa dela egungo txapelduna eta 41 minuturekin jantzi duela txapela. Holako zotarra duzue, bueno, eta Angelekin batera aitzeko bikotea badugu hor, biak etxe berekoak, Javier Aranbarri, Elorriaga. Javier Aranbarri ere, Iberre mailako txapelduna izan dakoa, eta jokatutakoa puntu guztietatik, bat bakarrik galduta, beste gainontzeko guztiak irabazita, eta berarekin batera aritzeko, normalen, ean, futbolean, aitzen da Julen, baina gorko naizko lan, Julen Aranbarri, Elorriaga. Pino egurra ikusten duzu gaurkoan, 7 egur dira, lehen da biziko bi buelta emango ditugu, orden honetan, aizkora, trontza, aizkoran, lehen da biziko bueltan, 4 korte, trontzan, 4 korte, ingudarekin, 90 kolpe, eta kaskara bilketan, 8. 8 kaskara bildu beharko dira. Bueno, ba, 4 korte, lehen da bizi, batean Aitxaso Meak, bestean Angel Arrospide. Hau, izango dira aurrenak. Aitxari txanda ematen diona, buelta hartu dute bere 3. egurrean. Angel gozo guzo aizkoran, txedenik gabe hor da Angel Arrospide. Bere, bakarkako lan horreta gogor. Maguruko txapeten okia unka dara, irugarren maharen. Abier da, ari dena orain. Lekoak batuko dituzte hor. Julenek ja bukatuko duen agur hori. Buelta hartu duen bitartean Angel Arrospide, gerturatzen ari da. Ia rematau, daia trotoria sartuta, eman. Hora txe bukatu da Angel, buelta hartu beharko dute. Urrengo bueltan, azkeneko kortean, ingudeeko martxan, egoitz iturre, 90 joa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ama, ea kaskara biltzaile, 8 kaskara.
Zortzi kaskara bilduta Ikerrek. Aizkora hasiko da berriz. Arnasa pixua hartu. Euskal Herriko txapela sei aldiz. Bata besteren atzetik jarraian. Antzitako gizona, Angel Arrospide. Korteko bigarren aldea. Laukorte tronza, Pedro eta Aymar Alberdi benta. Laukorte. Horein leku zandatuta, tronza eta lekua bat, lenda bizikoa bota dute. Kaskaro hiltzailea. Iker Jimenez, da kaskara hiltzailea, zortzi kaskara hori bukatutakoan, amaituko dituzte lanak, bigarren taldea. Hogeita zazpi, hiru falta, bat, bi, eta hiru.